Gaur egungo ekintzak Lorentza Gimon euskal preso politikoaren egoera salatu nahi du eta bereharako askatasuna eskatu. Lorentza Gimon euskal preso politikoa larriki gaixo da eta azken hilabete honetan 3 aldiz ospiteratu behar izan dute. Naiz eta baldintzapeko askatasun eskaerak egin, Frantziak ez du oraindik onartu Lorentza askatzea eta bidegabekeria honen salatzeko bildu gira gaur.